Banan hotxe egingo dizuet, eta hemen bildutakoi baita ere eraberean hotxe egin ala txaloak eskatuko dizkizuet etortzen diren guztientzako. Eta hasi Arriaga auzotik hasiko gara, eta bertan kargua aurreko legegintzaldian utzitakoari eman behar diogu lehendabiziko ongi etorria. Inigo Alonso Etxaniz, mesedez, etor zaitez, hementxe dago. Hortxe plaka hori eta sagarro botila ere, txaloak bai entzun daitezela Inigo Alonso Etxanizentzat. Bigarrenik, Saiobente Ermuaran auzo alkate izandakoari eman behar diogu, barkatu izan zenari zoritxarrez ematerik ez daukagunez, bera Joseba Arrizabalaga mendikute zena da, eta hementxe daukagu bere ama, hain justu ere, Klara mendikute, txaloak bai, Joseba Arrizabalaga mendikute zenak egindako lan eskergaren onargarri, hementxe bere ama, Joseba zenaren ama, Klara mendikute, entzut daitezela bai txaloak, Josebak ere entzungo ditu eta dagoen tokitik dagoela. Saiobente Ermuarandik Aiastiara jo behar dugu, eta bertako auzo alkate izandakoari ongi etorri eman behar diogu. Juan Jose Galdos Agirre Mailoari, hementxe da, Juan Jose, txaloak mesedez berarentzat ere, hortxe plaka hori, Andrea Arriola Kultur Zinegotziaren eskutik jasotzen ari den plaka. Laugarren auzo alkate izandakoa, Irotorbe auzoko alkate izandako, Inigo Loyola Garateri egin behar dugu, hotz hementxe daukagu, Inigo Loyola Landaga Garapeneko zinegotzia dena bera, Irotorbeko auzo alkate, eta Irotorbetik Azkuera, eta bertako auzo alkate izandakoari deitu behar dugu, Juaninazio Antsola Antsuategiri, hementxe dago Juaninazio, Andrea Arriolaren eskutik ere plaka eta plaka hori jasotzen, baita gure txaloak ere, eskerrik asko, Juaninazio, sagarro botila ere bainoski, eta Azkuetik seigarren auzora, Urruzunora hain justu ere, eta bertako auzo alkate izandako ari ditu behar diogu. Mirengotzone, Aierdi, Zialtzetari, hementxe da, Mirengotzone, Aierdi, Zialtzeta, Inigo Loyolaren eskutik, plaka hori, eta sagarro botila hori jasotzen, txaloak mesedez Mirengotzonerentzat, eta 6 auzo alkate hori izandakoi eskatu behar izue mesedez zona etortzeko, hementxe ditugu, euren denbora, euren ahalegina eta izterdia eskaini dutenak, guztientzako ere txaloak eskatu behar izkizuet, auzo alkate izandakoentzat. Bai horixe, entzun daitezela txaloak, Arriaga, Saiobente Ermuaran, Aiastia, Irotorbe, Azkueta, Urruzuneko alkate izandakoak. Eskerrik asko seioi, eta oraintxe, agintean jarri berri direnei eman behar diogu ongi etorria, eta aurreratuko dizuet batzuk errepikatzen ari direla, beraz berriz ere hementxe ikusiko ditugu. Eta horren adibideetako bat, Arriaga auzokoa da. Inigo Alonso Etxaniz, lehen etortzeko eskatu diogu, berriz ere hementxe dago, Inigo Alonso Etxaniz, txaloak mesedez berriz ere Inigo Alonsorentzat. Hortxe, sagarro botilarekin, Saiobenten Ermuarango Jose Manuel Almortza etxe nagusiari ere etortzeko eskatu behar dugu, hementxe dago Jose Manuel Almortza, txaloak mesedez, Maialen Gurrutxagaren eskutik sagardo botila hori. Jose Manuel, plaka, legegintzaldia amaitzen denean, eta merezimenduen arabera etorriko da. Aiastiako alkate berriari ere ongi etorri eman behar diogu, Xavier Loyola Garateri, Xavier mesedez, zatoz hementxe daukagu, Xavier Loyola Garate, txaloak mesedez berarentzat ere, Inigoren eskutik, Inigo Loyolaren eskutik, sagarro botila hori jasotzen, Irotorbe auzoko alkatea,
Inigo Loyola Garate bera da, Andrea Arriolaren eskutik, txaloak mesedez Inigo Loyolarentzat, hortxe musuak, eta Sagardo botella ere pentsatzen dut izango dela, Inigorentzat. Hartuta dokala, bale. Azkue auzora orain salto, bertan alkate berria daukagu, Leire, Egaña Bastida, mesedez, Leire, txaloak mesedez, Leirerentzat. Hortxe Sagardo botillarekin, Maialen Gurrutxagak emandako Sagardo botilla. Eta azkenik Urruzuno auzora jo behar dugu, eta berriz ere Miren Gotzone Aierdi Zialtzetari etortzeko eskatu behar dugu. Hementxe da Miren Gotzone Aierdi Zialtzeta, berriz ere agintaldian Urruzunoko auzo alkatea. Zuoi ere mesedez, alkate berrioi, ona etortzeko eskatu behar dizuet, denok argazkia atera dezazuen, hementxe dira, eta txaloak mesedez alkate berrientzat, eta lehen izandako ere berriz ere mesedez, ona etortzeko eskatu behar dizuet, hementxe ditugu, familia argazkian, txaloak mesedez guztientzat, merezimendu handiko lana egin dute, eta merezialako txaloak jasotzen auzo alkate hauek guztiek ere. Eskerrik asko, honekin lehen da biziko atala amaitu dugu, baina hementxe gelditu zaitezte, ze bertsolariok, etorri, ze bertsolariok zuentzako sorpresatxo bat ere bai baitaukate. Etorri, mesedez. Hemen ditugu 3 bertsolariak, Meabe Basterretxea, Alberdi eta Telleria, eta Adi, sorpresatxoa ere bai bautaukate. Eta alkateren eskutik gainera postala ere badaukazue. Gabonetako aldi honetan postalak jasotzea ohikoa izaten da, baina postal hau berezia da. Meabe Basterretxea berak emango dizkigu argibideak, bertxotan, pentsatzen dut, ea zer kontatzen digun. Auzoa eta herria dira, soka bereko biari, auzo alkatea herrigintzaren zutabeta ordezkari. Urte luzetan zubilanean auzotarren zerbitzari. Orain ezkerra heldu zaizue zuetako bakoitzari. Elgoibar herri osoago bat egin dezuten danari. Elgoibar herri osoago bat egin dezuten danari. Lana eskertu egin behar dela, gure ustea hori da, ta nola zuek jardun zeraten zuen auzoei begira. Organizatu behar genuke gauzei eman da bira, beti ertzetik erdigunera, beti txikitik haundira, herriak ere zuaitzen gixan, betik gora azten dira. Auzo txikian zenbat lan dagon, zenbat auzo, zenbat bide, naizta karguak ez du izaten, beharrain bat adiskide. Zuen lanaren eskerroneko parte sartuko naiz nire,
izkutuko lan hori bai dugu, zuentzako adibide, baina Elgoibarren nolatan dago, hainbeste autoridade. Auzo alkateak hemen dauzkagu, alkarren aldamenean, urte luzetan jardun diranak, isilta unilanean. Dena kolore txuriz ezgendun, ziur bere ginalean, baina onena jaso zazute herriaren izenean, zuen gandikan jasotakoa bueltan itzuli nahian. Nola bereizi egin behar diren ardura eta botere, eskuak lurrez zikintzea da edonorentzat mesede, eta auzoen antolakuntzan horren beste jende xen. Gure hizkuntzan auzo lotxa da, erridikuluan lege, nik hiztegian sartuko nuke auzo harrotasuna ere. Aizu xue arrazoi dezu, gaur gaude zorionean, lanean gogor jardun direnak, dauzkagu aldamenean. Auzoak behar dun oro zerbait, egin unean, gaur omendu eta txalotzea, zan herriaren planean, baina inorre ez harrotuta gogor jarraitu lanean. Errenkan hortxe jarri zaizkigu, guztiak daude ondoan, eta ordu bat izan nahi nuke, nik orain eragoxoan. Bakarra falta zaigu gaur hemen, ezin da utzi zokoan. Zaio benteko auzo alkatea, gazterik zitzaigun joan. Joseba Agirre Zabalaga ere, izan dezagun gogoan. Joseba Agirre Zabalaga ere, izan dezagun gogoan.